Zer? Zer gertatzen ari da hemen? Maria, Alexi lagundu behar diozu. Zure anaia txikia da. Ups, ongi da, aita. Garbituko dut. Mam, ondo egina. Alex elikatzea amaitu da. Oso ondo, Maria, hemen dago. Aizpa onaren egin beharren zerrenda. Ai. Zer, Maria? Maria, Alexi koloreztatzen erakutsi behar diozu. Ados, aita baina lehenik garbitu ditzagun eskua. Denak garbi. Alex, horrela egin behar duzu. Ados, saiatuko naiz. Izugarri, Alex. Aupa, lan bikaina, Alex. Oso ondo, Maria. Kirol pixka bat egiteko garaia da. Juhu! Ni naiz onena. Kaixo, Maria. Imaginatu, 4 gol sartu ditut, eta ni naiz onena. Baina kirola divertigarria izan behar da. Ez irabazteko, ez galtzeko. Ados, aita. Kaixo, Alex, etorri hona. Jolastu dezagun elkarrekin. Hori asko sobeto. Oso ondo, Iban Zepolita. Jolastu dezagun elkarrekin lagunak, nik ere irakatz diezazueke. Bai. Oso ondo, lagunak. Ikasteko garaia da. Ikas dezagun zein gai ondoratu edo flotatzen diren. Bai. Goazen. Uste dut hauek flotatuko dutela. Maria, ez dakit lagundua aldidazu. Ez, lanpetuta nago orain. Oh, wow. Uste dut ondoratuko dela. Uste dut flotatuko duela. Uste dut ondoratuko dela.
igerian dabil. Zer ari zara egiten, Maria? Zer, nire zientzia esperimentua egiten ari naiz. Baina, Maria, Alexi lagundu behar diozu. Hau da, aizpa honek egiten dutena. Ongi Aida, zatoz Alex lagunduko dizu. Ondoratu ala igerian. Igerian geratu da. Igerian dabil, Yupi, igerian. hori da. Igerian. Ondoratu. Yupi. Eskerrik asko, Maria. Ez horregatik, pozik lagundu dizudalako. Primeran, umeak. Orain, siesta egiteko ordua da. Eskerrik asko, Maria, oso aizpa ona zara. Ez horregatik, Alex. Eta zu anai honena zara. Aizpa ona izatea zaila da, baina divertigarria. Zer da soinu hori? Gelditu behar dut. Ondo zaude. Alex? Steffi, imagina dezakezu? Pentsatu nuen robot erraldoi bat ari zela zuri erasotzen. Ni eta nire Batman jostailu berria gara. Alex, monstruak ez dira benetakoak. Taguzar bizikleta. Zer da, hori? Ah, beldurtu nauzu. Gelditu behar dut. Ondo zaude, Alex. Dasha, munstroek erasotzen zaituztela pentsatu nuen. Zein barregarria zaren jolastu nirekin, Alex. Entzuten alduzu hori? Oh, zer da hau? Lagundu. Ez, ausarta izan behar du. Jostailuak bakarrik non daude dinosauroak. Alex, ondo zaude, etorri hona jolastu dezagun elkarrekin. Hemen eraso egiten duten monstro beldurgarriak ikusi nituen. Non daude? Alex, esan dizut, monstruak ez dira existitzen.
soinu hori? Zoaz, zoaz, Ez dago monstruorik. Oh, kaixo, Alex, lagunduko aldidazu garbitzen. Bai, Iban, ahaldu, baina non dago mamua? Alex, mamuak ez dira existitzen, baina hautsa bai, txukundu dezagun. Egina. Iban, orain jolastu algaitezke elkarrekin? Bai, noski, lan bikaina egin duzu, jolastu dezagun. Lan bikaina. Zer da soinu hori? Zer da hau? Ez. Hau oso beldurgarria da. Ez, ausarta izan behar du? Zer gertatzen ari da? Kaixo, Alex, zatoz gure festara. Ongi da. Zer da soinu hori? Hau oso beldurgarria da. Beldurrari aurre egin behar diot. Zatoz nirekin! Ongi da. Aita, nire ustez monstro bat zen. Oh, ez dago monstruorik. Zure irudimena besterik ez da. Nire irudimena da. Monstroak ez dira benetakoa. Zer ikusi nahiko zenuke? Agian, animali buruzko zerbait. Wow! Aita eta Alex telebista ikusten ari dira. Goza dezagun. Alex, entzuten alduzu soinua. Entzun aldezakezu hori. Ez, aita, zure irudimena besterik ez da. Beldurtu alzaitut? Ni naiz Dasha. Begira zein nahaz pila. Barkatu, lagunak garbitzen lagunduko dizue. Munstroak ez dira benetakoak, izan zaitez ausarta eta sendoa, eta aurre egin beldurrei. Aha! Goiz zoragarria da. Itxasgarripok daukat. Itxasgarripok daukat. Itxasgarripok daukat. Itxasgarripok daukat. Egunon, nola lagundu dezaket? Itxasgarripok daukat.
Itxaron, bidean gaude. Lehen pazientea daukagu. Bai, Aurrera, azkarrago. azkar sartu dezagun. Ez dut inoiz hau ikusi. Ni ere, bai. Benetan medikuak zarete? Bai, noski. Formulario hau bete behar duzu. Oh, yeah, okay. Zer behar dugu. Ez dakit zer behar dugun. Jantzi besterik ez. Okay. Amaitu dut. Ez dugu ezer. Ez dugu ezer. Egoera oso larria da. Neurtu dezagun temperatura. Hondamendia. Lasai, lasai. Zer, ezin da izan. Ez dut sinesten hau. Zure ikusmena egiaztatu behar dugu. Benetan medikuak zarete? Bai, noski. Bai, noski. Egon hemen. Itxi begiak. Zer ikusten duzu hemen? Zaldi bat ikusten dut. Zer ikusten duzu hemen? Auto bat ikusten dut. Zer ikusten duzu hemen? Krokodilo bat eta tximu bat festa egiten ikusten ditu. Zer, erradiografia bat behar dugu. Erradiografia bat behar dugu. Oh, yeah, okay. Ez dut inoiz hau ikusi. Hau uste nuena, baino larriagoa da. Begiratu dezagun bere belarritakoa. No way. Zer, dantzan ari den igel bat da. Kaixo, lagundu dezakezue hauetan benetan medikuak bazarete. Ulertuta. Aurkituta. Atzak gurutzatuta lagunduko duela. Lasai, ondo egongo zara. Ah, itxasgarri gehiago dauzkat. Uste dut krema iraungi dela. Behi plana egiteko unea da. Memem, arrazoi duzu, laguntzailea. Funtzionatu du. Sinetsi ezin dut, osasuntxunago. Atxi! Doktorea, pegatina bastanga duzu. Ah, pegatina bastanga daukat. Ups, barkatu, dok. Mediku bat behar dut. Zu zara gure doktorea. Baina badakigu nola konpondu. Zehazki.
Oh, ah! Beno, eskerrik asko, neska. Utzi. Utzi. Zaindu zure osasuna eta ez gaixotu.